Guraso handia duzu ere gomendatuta zaudete, dantza egitera, beldur barik, lekua dago guztiontzat, patioa gurea da, así que animo eta dantzatzera, bai? Prest zaudete? Bai? Benetan? Seguro? Oiga, bagoa, txapelo bat dantzatzera. Bueno, fenómeno, Joder, ninguna lancharia que se le queda. Bueno, ya lo que se voy a ver ya, lancha libre, ¿vale? Lancha libre. Bueno, tia, arrazti ondan hori, eskerrik asko, arrazti honetan egin dugun lan guztiagatik. Gure txantzangorri horiek, kalea eta gure artean, ateratzagatik ere. Bueno, heldu da amaiera emateko ordua, baina euskara eta txantzangorria gure artean jarraitu behar du. Bestela txoria gaixotuko da, indarri gabe geratuko da, eta hori guk ez dugu gure, ezta? Orduan, eskerrik asko eta zoriondu, txantzangorri txartel guzti horiek irabazi dituzu guztiei. Badakit gelaren bat, astearterako ja, beteta zituela txantzangorrien txartel guztia. Haupa ahi, LH laugarren mailakoak batez ere, zorion bera bat eurentzat, eta baita ere beste guztientzat, bai? Eta esandakoa, jarraitu euskaraz hitz egiten, euskaraz jolasten, euskaraz telebista ikusten, eta euskaraz bizi, bai? Ia, gurasoentzako ohartxo bat. Zelan da, behitu. Badakizu eta etxeratu zaizu, os ha llegado a casa el programa un poquito del día de hoy. Y como bien sabéis, pues hemos inaugurado un nuevo rincón de lectura en la biblioteca y os queríamos hacer partícipes de ello y invitaros a
a que lo vieseis dentro de un ratito, cuando los chiquillos suban a las clases y esté un poco esto más tranquilo, podéis ir a la biblioteca y mirar un poquito y echarle un vistacillo a no sé qué. Sortu dut